Txapelpekoak. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Atal berritzetik gorputz mamitzera. Eta azpititulua. Eman zuen berea atzoko Iruñako finalak. Itxura guztien arabera aldaketaren finala izango da, naiz eta jakin une bakoitzak bere aldaketak badituela. Maialen Lujanbiok esan zuen agurrean ordea, aldaketak batzuetan nahi baino beranduago etortzen direla, kristalezko zapaia ez soilik puskatzen hiru bertsolari emakume sartzen direlako finalera, baizik eta norabide berriak mai gainean jarri direlako txapelketan ere. Besteak beste, Nerea Ibarzabalek ganbarakoan zein bakarkakoan atera zituen gaiak. Baita Maialen Lujanbio, LGTBIQ kolektiboko kide diren bi pertsonek nola botatzen duten ultraeskuineko gizonezko bat bagoietik. Baita Alaia Martin ere seksu harremana dituzten bi emakumeen irudiak margotuz. Horregatik uste du zimendu berria jartzeko unea aproposa dela. Emakume bertsolariek jarri dute alea eta baita ere Alaiak aipatzen zuen aizpatasun eta alduntzerako sare konplize hori ere. Eta Nerea Ibarzabalek aipatu zuen magma horren moduan, bulkada horrek zipriztindu ditu gainontzeko bertso sistemako beste elementuak ere. Esan nahi dut, begira zorroztuko bagenu, aurkituko genituzke eztabaidarako elementuak, baina ukaezina da gaur egun bulkada hori iritsi dela. Esate baterako ganbarako gaiak kontuan hartuko bagenitu, 8-5 aritu ziren genero perspektiba hori txertatu nahian. Are gehiago, goizeko ganbarako subjektuetatik 7 ez ziren izan gizon heldu eta zuriak. Seiko motzean gai jartzaileak Aitor Mendiluze eta Joanes Ilarregiri zehaztapen bat egin zien Aitorrek amaren paperetik kantatu behartzuela. Horrekin ez dut esan nahi gai aipatze hutsa txalogarria denik, baina bai derrigortu dituela gaiarekiko lerratzea, horrela ulertu ditzakegu haurtras baten gurasoaren begiradatik kantatutako bertsoak edo bertso eskolan aritzen den neskaren egonezina. Uste dut gai hoieke hautatzea sintomatikoa dela, gerian geratzen dela nun dauden etxeko lanak egiteko. Hori guztia ordea itxuraldatze hutsa litzateke, hori ezur mamituko ez duen gorputz bat ez balego. Sustraikolinak aipatu zuen gutasun berri baten bila badaudela lehenbiziko bihotz taupadak. Orain bihotz horrek behar du ezurra eragitu eta espero dut izatea gorputz bat elean hitza eta aldela irribarre konplize batekin. Txapelpekoak. Lupatik begiratuta zenbakiak datu bihurtzen dira. Bertsolari txapelketa nagusiko datua, txapelketako lupa. Hasiko gara 6.com motzetik? 6.com mot... Ah, ez hori ez da, 6.com. Errimak, doinuak, oinak, puntuak... Puntuak eta puntua? Puntu morea. 6.com motzean, Joanes Alabak Aitor Amari lerro artean zer eskatzen zion, galdegin zion. Amak ez galderekin erantzun, gauza bakarra nahi dut, Joanes, ulertu, nazazun. Baina, Aitor eta Joanes, ez dira aita semeak. Ez. Ah. Hor, ama semeak. Bertsoa kantatzera ausartzen ezten ikasleak ere, beti onena pentsatzen duela, baina ez duela sekula esaten kantatu zuen gero Aitorrek. Tira egin nahiko liokela, baina ez zuela behartu nahi. Ni nintzen onena. Pentsatu, onenak ni pentsatzen nintzen. Umetan? Bai, gehutzi non. Neskatzen jalako? Karo. Ni antzerk digator, ezakit. Nereari kolpe asko eman dizkio patuak bizitzan, eta badaki kide ona izan estenak ezin duela, aita ona izan. Norbaitek esan behartzun, altuan. Alaiak bigarren lehen aldi bat izan zuen neska batekin. Orduan, zer da, desbiana? Desbiana? Bai, gure amonakola esatezun. Muxurik muxu hasi zen Espainien luntxa eta zertan mugatu plazera bihurtzeraino kamutxa elean itzatenean gure gorputzen arteko hizkuntza.
Zoragarri, zoragarri, ez da egite egia doge zurra zan, nire eretzat egia izan zan, eta mirari, tardatzen aizea. Zertako? Bueno, desbian, desbiatzeko. Ah, ja, eskeni eteruan azta. Desberra, batek esan zian, eh? Ez nakala Nikola lesbian aurpegi handia. Zue jarriko jatzute? Bai, ni pasago zaitut, potxokatik tximiletara. Ba, bakio hitz egingo dugu. Bale. Maialenek isilkako protesta bat dateke edukatzea, arrisku den gizonari sarrera bat ukatzea. Txain. Ze. Dateke. Dateke Pokemon bada, eh? Eta gu bagoi horretatik poltsa hortzabar dunez poz-pozik atera gara. Opa, Maialen. Opa. Sustrai agilaria zen Bogotan eta Jose zaintzen duena Europan arrazismoa tarteko. Bera Jose zaintzeko beti hor, baina beretzat ez dago inor. Ba ote dago boteretikan libratzen den maitasunik. Maialen ere beste etxeetan zerbitzari, bere lanaz arro bai baina pobre, gizarte zikin honi itxura honela txukuntzen zaio. Eta guain, serio, nire kezka nagusia. Jo, nik beste kezka bat, eh? Bota. Maialenek zer du, rumba edo aspiradora? Ez dakit, baina saioa bukatu ondoren ez rumba eta ez aspiradora, etzan nahikoa. Ohartu zinaten silak jaso ondoren ez dakitan zen duten. Maialenen bertsoak ilazutik hola txalotu arren, gero beran ze zerrikeri utzi genuen? Ba hor, bota du. Bainatik ere badaki irripar batek zenbat balio duen aula eta olio guztia deitzen dizutenean. Haundiak ez baitira haundi txikiak biltzen bagara. Mutildenek ez dute zertan futbolean onak izan behar, ira Messi. Nereak umetan ez zituen ondo bereizten ukitua eta erasoa, baina barruan urputzu beltz bat izan du ondo jasoa, eta horregatik bilakatu zitzaion amets gaizto bere osabaren altzoa. Jo, eta ze polita izan zen gainera, ez da? Jo. Ni beti pentsatzen, eskerrak emakumeak ari zeratela holtzan bertxotan, zeren gai hauek atera egin behar dira, eta dira oso deserosoak, baina atera egin behar dira, eta nik asko eskertu nu. Zeren zoritxarrez, ez digu hain urrutitik hartzen asuntuak. Baina ez zaizu irutzen batzun ustez ja beti kontu igualak ingatu zela eta ja enpatxatuta gainezka. Ez. Hontaz ere, hitz egin behar da. Ametxek irudi erromantikoen presioen bortitza ekarri zuen kantura aita izan nahi ezak eraginda. Bukaeran, ez zegoen B planik. Ez A plana bakarrik zegoen, Maialenek irabaztea. Ez zegoen B planik, umearen gandik ikastea baita aukera bakarra. Behin alabak, ikimilikiliklip, aita ni mutiko baten naiz. Eta amets, isilik. Bueno, ezun zehaztu ume bazenik, ez da ere? Igual ikimilikiliklik horrekin bai, magiarekin bai, denoi etorretzitzaigula ume baten imaginarioa, baina ezun zehaztu eta transizioare egin zenezake 25, 50 edo dena delako adinarekin, orduan. Neri gustatu zitzaidan ez zehazte horrek. Eta hor botatzen, gure inguruan botazan refleksioa. Arra. Eta amaieran Aitorrek amari egindako aitortza euskaraz jakin ezarren bere eskutik eraman zuelako bertso eskolara. Jon Maiak aspaldi esan zuen, ez direla 8 abizenak euskaldunak izan behar, ni bezala, ba, bertxetan egiteko. Nik 8 baituta ez bertxetan egiten. Baita ere, berta daiteke. Izan ere, ametxek dioen moduan euskaldun bat sor daiteke Zumaian goiatzen, Konakren edo Lapazen. Oihartzunen, bai. Ta Donostin. Berez behar izan Bilagonakoa. Nire azkaren ez den ezer aipatu poltsera, na? Ah, ja. Baina ez ezuken du, zer egin egin. Ez. Beste lagurtian? Egon naiz, eh? Beste lagurtian? A ber, zaitu ga naiz, eh? Baina... Beste gauza, neskak, ez zute abisatu berdin jantzit etortzeko, konjuntatuta behintzat. Ezke gu gatxun monokromo. Bai. Karneta kontua esplikatuko izugu. Ja, bale, bale. Bueno, baula bukatuko dugu, ez? Bai, ozeman. Ozen. Ni kafe bat.
Nekatuta, txikituta egia esan. Pozik ebai, baina oraindik zurrunbiluan bezala, zurrunbilutik ateratzen eta pixkanaka jabetzen eta postutzen pixkanaka gehiago postutzen bai. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea urratu zutelako baikara, izan zirelako gara. Da. Bueno, hasteko, ezagut, balorazio orokorra esango nuke inguruarena eta egunarena, ba oso ederra izan zala, gure ikuspuntutik behintzat, Nafarroaren hain beti eta ikustea hainbeste jende, Iruñan izatearen garrantzia. Ta bueno, ba jendeak zekarren poza, ez? Ni uste sumatze zala gogoa eta energia eta poza, ez? Bestetik gu talde bezala ere uste gizton talde politia osatu deula eta baita gure artean ondala harreman hon bat eta elkar laguntze bat eta elkarri bultzatze bat. Eta saioa, ba bueno, ba finalak eta txapelketak hain parametro jakinak ditu eta hain enkorsetatua da momentu batzutan eta are final baten ba zure gailurra jo nahi duzu, baina iristatzeko arrisku horrek beti eramaten zaitu konserbadore jokatzea astapenetan eta hola. Eta orduan, bueno, ba, ezagut saioan uste dut gora juntzala egunean zehar, ez? Hasieran kosta zitzaigula igual pixko bat, baina bueno, saio, ezagut jendeak esan beharko du, uste saio bertsoaldi ederrak egon zehala, bertsolariek maila handia eman zutela momentu jakinetan, eta gero nire partetik, ba, bueno, lehenengo saioa nun, eta hasieran ba, aipatutako txapelketaren egiturain zurrun horrek, pixkat, kabitu ezin da bezala eukin inun, ba, bere metrikatan, bere tematikatan, bere formatan, eta kostain zitzaiten pixkat egokitzea, eta egia esan goiza ere nire sensazioz behintzat oso lanean pasabea izan nun, olatu handirik bilatuko ez banu bezala, eta olaturik gabe surfean bezala, baina bueno, ba, eskarmentuak ere ikusten dizu aukera handiak ez daudenean ba behintzat eusten, ez, lan horri eta hola bizitu nun nire saioa goizen. Ba, sentitzen nun adibidez gaiak etzedozki dala oso ezagut nire gustokoak edo errezak edo mamitsuak edo baina bueno, hori beti erlatiboa da, ze azkenean norbea oso ondo eta oso argi dagoenean edozein gairi atatze dio txispa eta igual gutxien uste duzun gaiakin atatze zaizu saioko bena. Orduan, bueno, pixka da, ardura hori erdibana jarriko nuke gaien eta nire buruaren artean, baina bai, ba, sentitzen nuen, ostara, batetik oitu behar hori txapelketako modo hortara eta bestetik ba, gaiak ere pixka lehorrak edo zaintxuak tokatu zitzaizkidala eta ez zutela zirrikitu ondirik ematen ezagita argumentazio sakon bateako, potenterako, humorerako, ziala gaia pixka lehorrak bezala. Eta hor du nor, ba, zein dezakezu, ba, aldantokitik, ba, tira, egin, eraiki, atea, eta zentzu hortan esan nuen, eta sentitzen nuen, bai, lantxua izan zala eguna, izan zala kostatakoa, ora, lana eta benga eta beste txo bat, eta benga guain, eta ezin erabat askatu edo lehartu goizez batez ere. Eh? Gero atxaldez berriz jau beto sentitu nintzen, indartxugo, gaiak ere edo olatu horiek behintzate alderago etorri zitzaizkidan, eta bueno, nire sensazio onena atxaldekoa da. Ni ere aldarte hobian sentitu nintzen, hori normalian pasatzen da, eta pixkatu itxutzetzea, goiza itxuraz jun bazaizu, eta ez badezu katastrofe handirik egin, baina egunaren zati handi bat eginda dago, ez? Eta esatezu, bueno, itxura bat egin dugu ja, eta baina bigarren aukera, eta baina lasaitasun bat egin jutezea normalki. Eta egia esan aldarte hobean, nintzen aldarte hobean, edo bueno, amarrako txikian nireakin ondo, egoki hola hasi ginala ustet, eta bari, eta gero ba, puntukakoare bueno, etzan gaizki joan, eta batez ere Aitorren gati juntzan ondo. Aitor artista handia da puntukako lan hortan, eta elkarrekin asko kantatu dugu modu hortan. Eta konfiantza neukan beakin tokatu zitzaialako zozketan eta puntukako saioa beakin ningoen ulako, ze Aitor garantia da hortan, eta beak asko eamantzun saioa eta asko onduzun. Eta horren, bueno, gero bakarkakoa gehatzen zen, bakarrikan, eta ba, bueno, nire kezkazan ia ba, aukerokiko nun pixkakai gustoko bat edo zerbait argiago egiteko, ze goizez ez nintzen burua pixka lanbrotu teuki nun, eta ez neonera bat. Eta bueno, ba, hor nik uste ba, nire zaite onen txuna edo harrapatu nula ez, bakarkako hortan. Bai, eta ametxekin berriz buruz burukoa.
Bai, netzat oso izan zen, da poza hundia hartu nun, nire gatik, hori nolako, baina ametxe gatik ere poza hundia hartu nun. Eta nik uste gara izala, ba, atxaldian lasaitzegan bezala, baina buruz burukoa pasa ezkeo ja, nolabait, helburua beteta dago, ez, eta nik sentitzen nun, nahi ez zait inporta ez irabaztia, nolabait esan da, eta egia da, oza, nik ametxe irabazi izan balu, benetan kriston poza hartu izango nuke, benetan, nik saio hon bat inda. Baina, bueno, ba, momentu hartan zor diozu zure buruai, zure kideai eta jendeai, zor diozu segitzea, zure honena ematen, eta zor diozu baita ere saioai bukaera hon bat. Orduan, are gehiago estutu da zu zure burua, ez? Eta, karo, horrek ekarri ezake ondorioa, ba, batez ere, lasaiago zaudelako, ba, igual dena hobeto ateratzeko, ez da? Eta ala gertatu zen atzo, eta uste eta ametxei ere ala gertatu zitzaiola, ez? Biok ere lasaitu ginela, eta poza sentitu genula elkarrekin berriz horre egoteakin, eta konfiantza elkarrekin, eta ben bilion artean ondo eman genula hori. Eta, bueno, nik baneukan interesa, ba, gaiek funts pixkat izan zezaten, edo bestela ba, bilatzeko edo ateatzeko, ez? Eta hortan saiatu nintzen, ba, bueno, pixka gaiei zagitolako lurreko argunea edo, ez? Zerolako tierra pixkat ematen, ez? Hoi zan nire idea edo nire gogoa, eta, bueno, ba, al izan nun neurrian, ba, inon. Eta hori, eta orduan ba, emaitza aldetik nik gero ba, lasein egon zen, oso egin da neukan inbiarrekoa, esan eta etzan ez da ezagite, ba, txapela helburu derrigorrezko bat etzan eta are gutxio momentu honetan niretzat. Ez. Zentzu edo ezagite desberdina eukidu netzat txapelketa honek, ez da? Zeratik, ba, bueno, niretzat zazpigarren finala zalako, zazpigarren txapelketa, horten izan dituen ezaugarriak, aipatu ditugunak, ez? Ba, Iruñan izatea, gazte jendea sartzea, hiru emakume izatea. Nin nire finala izentzua ikusten nion, hola bakarrik ia, ez? Osa, ni txapelketa horten sartzeko, edo apuntzatzeko, edo parte hartzeko motivazioa zen, batetik Iruñan izatea, eta bestetik esperantza izatea zerbait pasako zala, eta izango zala txapelketa bat pixkan mugarri bat markatuko zuna, eta nik poza handia neukan, alako final baten, aneoteko, ez? Ba, gazte jendea zetorrela eta beste bi hiru emakumean juntatuko balin baginen momentu hartan han egon nahi nuen, eta hori zen nire txapelketa honetako poza. Horretan, kasi helburua beteta zeon hasieratik, zetik, ja, finalista talde horrekin nik nire helburua nolabait beteta neukan, zen nire helburua etzan derrigorrez beste txapel bat irabaztea, eta nik ez markarik nahi, eta ez ari zenbait. Bueno, gero han, ba, beti bezala zor da, eta zor dut nire buruai eta beste guziei, ba, nire onena ematia, ez orduan, bueno, ba, pozik, bai, pozik. Iñaki oso mirestua da, bueno, gure berso mundu guzian, nik uste mundu guziak maite dula Iñaki, eta beak irabazi du hori bere izateko moduakin, eta bere karisma eta karakterakin, eta lanakin, lana izugarri egin du baita. Eta horren, ba, bueno, ba, politia izan da, kide izan geha holtzan, behakin kantatu izan dut, kide izan geha elkartian, behakin bilera eta bilera asko landu izan ditu, partekatu izan ditut, eta bon, ba, laguna geha, da iskidea geha, orduan, ba, politia izan zen oso, eta behai ustez zor zitzaiola olako, bueno, opari bat izan zala edo alako otzat behintzat planteatu zen, eta bai, ba, edarra izan zen. Atzeko bortzen hartxalari hauek,